Marginen eta nekazaritzako lanunitateen kalkulagailua baliatzeko, honekinen webgunean sartuko gara. Tresnak atalean klik egingo dugu, nekazaritza sektorea eta basogintzakoa bilatuko dugu, eta gehi sinboloa sakatuko dugu. Horri horretan gaudenean, datuak idatziko ditugu. Kalkulagailuan, bereizita emango ditugu ustiategian dauden edo aurreikusi ditugun laborei eta berei buruzko datuak, ekoizpen ereduaren arabera. Erregistro bat adierazteko, lehenik taldea hautatuko dugu. Larre iraunkorrak, belarkarak edo aziendak. Ondoren, familia azienda blokean, dagokion mota hautatuko dugu. Adierazitako taldearen arabera aldatuko dira aukerak. Hirugarren pausoan, espeziea edo mota adieraziko dugu. Aurreko pausoan hautatutakoaren arabera agertuko zaizkigun aukeren artean. Unitateen atalean, laboreari dagozkion hektareak edota abelburuak idatziko ditugu. Azkenik, ekoizpen eredua adierazi beharko dugu. Datu horiek guztiak eman eta gero, aplikazioak automatikoki kalkulatuko digu margen gordin estandarra eta eskulan beharrak. Gure ustiategian beste labore edo aziendarik badugu, gehi sakatuko dugu, eta horri dagozkion datuak adieraziko ditugu lerro berrian. Erregistroren bat ezabatzeko, eskuineko botoi gorria sakatuko dugu. Amaitutakoan, ezkerreko zutabean laburbilduta ageriko dira margen gordin estandarra eta eskulan beharrak. Taldeka eta ustiategian guztira. Baita ustiategiaren margen gordin eta garbila, eta benetako eskulan beharrak. Azkenik, nahi izan ez gero, aukera daukagu datuak inprimatzeko paperean jasotzeko.